Ba al zenekien Deustuko Unibertsitateak Gipuzkoa Berdinago ekimenean parte hartzen duela? Gipuzkoa Berdinago, Gipuzkoako Foru Aldundiaren deiari erantzunez, gure lurralde historikoko hainbat eragilek 2017an abian jarritako ekimena da. Gipuzkoako erreferentziazko 19 eragilek hartzen dugu parte bertan. Horien artean daude enpresak, Kaiku, Fagor, CAF, Mondragon Korporazioa, Mutualia edo Adegi, finantza erakundeak, Kutxabank eta Laboral Kutxa, elkarteak, DIA, erakunde publikoak, Gipuzkoako Foru Aldundia bera edo Donostiako Udala, kirol taldeak, Bera Bera, Eibar eta Reala, eta hiru unibertsitateak: Deustuko Unibertsitatea, Euskal Herriko Unibertsitatea eta Mondragon Unibertsitatea. Ikusirik gure lurraldean bi hizkuntza ofizialak, euskera eta gaztelania, ez daudela oreka egoeran, euskeraren aldeko jokabide aktiboa izateko konpromisoa hartu genuen erakunde horiek guztiek. Eta horrela, jendaurreko jardunean euskerari toki handiagoa egiteko pausoak ematen ari gara. Esperientziak eta jardunbide egokiak partekatuz, elkarrekin, elkarri lagunduz eta elkarrengandik ikasiz. Eta guk ere bat egin dugu Euskaraldiarekin. Guk gurean ariguneak sortu ditugu. Baita guk ere. Guk be ez daku kale egiteko asmorik. Ezta guk ere. Duela 3 urte, hainbat enpresa eta erakunde Gipuzkoa Berdinagoan elkartu ginen. Helburu argi batekin, komunikazio publikoetan euskararen erabilera handitzea. Elkarrengandik ikasten, elkarrekin ekiten. Euskara ez da apaingarri hutsa. Euskarak besteak beste prestigiatzen du entitate marka. Eta indartzen ditu enpresa eta bezeroen arteko lotura afektiboak. Euskara erabiltzea kalitatezko zerbitzua ematea da. Izan ere, oso tresna eraginkorra da. Balio erantsia ematen baitigu entitate hori. Guk argi daukagu. Euskararen erabilera bultzatzea guztion eginkizuna baita. Batu zuek ere euskararen sarera, hartu parte Euskaraldiaren bigarren edizioan. Halaxe erabaki dugu Gipuzkoa Berdinago osatzen dugunok. Euskera gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan erabili ahal izateko. Azaroaren 20tik abenduaren 4 bitartean, ahobizi eta belarri prest izango gara gurean.